Apa denoi, prodigizketan eta beno, hemen gera buelta Metal Gear Soliden 13. kapitulua uste dela. Eta bueno, jarraituko dugu misio principalekin. Vale, arbono garukoa zein dan. Vale. Eta... Bueno, hau eragutzi behar nizuen, misio sekundarioak denak egin ditut. Hau ez dakit egin da azaltzea, baina gero maten dit opzioa berriz egitako bezala. Pentsatet uste egin nuela sigilo totalean egin gabe eta horregatik ikusten ditela berriz egiten. Beste guztiak egin ditut sigilo totalean, inorren enteratu gabe eta horregatik pentsatzet ez ditela errepikatzeko aukera ematen, baina honek bai. Bestela bugeatu indala. Eta bueno, gero hauek daude Mother Basean plataformentako zenbait tiroko ez da gize, baina bueno, pasoi egiteaz momentuz. Hortaz, misioa jongo geha. Eta gaurkoa laton rojo hau da. Bueno, hiru komandante... Vale, emergentziko bilera bat daukatela aldea Guialon. Eta bueno, hirurak eliminatu behar ditugu. This contract comes from a rebel guerrilla faction in Afghanistan. They've gotten wind of a rare meeting between 3 Soviet commanders running key units in the region. The location is Viala village. This information comes from a mole planted within the Soviets' Arab support organization. The guerrillas see this as a one-of-a-kind chance to weaken the Soviet forces in one stroke. But if they act themselves, it'll expose the existence of their mole. That's why this job falls to us. The request is simple. Eliminate the 3 pigs, by any means. If these commanders are as good as they say, it'd be a shame to kill them. But I leave that decision up to you. Vale, guzaiatuko ean noski ekartzen guretzat, estraitzen. Hortaz, Via Lokalai herrian dago. Nondik gertuatu gaitezke? Hau izango egokiena. Irutzen zait. Bai. Eta bueno, nire ekipo hau da. Arma principalak dauzkat mirakin mejoratuta bat dago. Eta silentzia horakin da. Frankotira ora... ez dakit hobetuta dagoen, uste ez? Ez dagoela hobetuta. Sekundariak pistola mejoratuta dauna bat. Eta eskua daukat bionikoa ez, aturdidor. Eta ikusiko zute zeiten duen, oain. Arturditu ditzazket kalambrea eman da, jendeai. Bueno, armas de apoyo haue, granadak, señola, kargaora eta zelaua. Itemak, denbora pasatzeko ziarroa, kaja de karton, eta visión nocturna. Eta herramienta betikoak ez, betaurrekoak, hidroida eta full-tone dispositiboa. Eta, bueno, trajearen mejoratu inun ikusten mazute. Suposatzen da honekin zarata gutxiago ateratzen dezula, baina zibiltzeakoan. Bueno, albezain laster ertengo da. Pentsatzet, hainbeste dirukoa izan da misioa jende asko ongo dela herrian. Honena da herria ondo ezautzen detela, desente sekundario eta baitut hemen. Baina, jende asko da honean. The 3 Soviet commanders are meeting at Davialo Calais. The mission is to eliminate all 3. How you do it is up to you, boss. Good luck. Eta bueno, gehiago ezin ditun sekundario misio sekundarioi gehiagoen hau amaitzen deten arte. I've set the target's anticipated travel routes and the meeting location to your map. Take a look. Bueno, esaten nahitzena, zehagin arte, misio principalak batzuk egin arte, sekundario berriek etzaizketa gertzen beraz. Be careful down there, boss. Vale. Vale, hemen gaude. Onaino zaldiakin jun ahal izango, ja.
txoin. Zer ordu da? Vale, perfecto. Gau ez egingo da. Txarrena ja, hasi diran bizio sekundari batzutan da konturatu naiz. Aurkariak bat kaskoakin ibiltzen. Eta kaskoakin hartara burura tranquilizantea ez da hain erreza disparatzen. Burua disparatzen baina ba ez du penetratzen eta hortaz ze gertatzen da. Ez dola zer egiten. Epa, amendik. Eta, bueno, arpeira disparatu behar diozu, baina ez da bat ere erreza. Eta ero beste batzuk azu dira Vision Nocturnako antijoakin ibiltzen. Eta horrek ere desente afektatzeit. You have arrived at your enemy presence detected. The map has been updated. Bale, behira, opzioa eta guztak eta saltzen zan aurrekoan, inteligentziako desarroiatzean, azaltzen zaizkit zirkuferentzia hauek, esate jatena, zirkuferentzia horren barruan, aurkari bat dagoela, o mugimendua dagoela, baina markatutat zaizkit azaltzen. Behin nik, ez dakit betaurrekoekin edo, markatzen ditutenean, zirkuferentzia hauek eliminatzen jouten dira. Hartara, horrela jakila izket, zenbait jende dagon, ikustu ez detena, ez dakit non dagon, baina bakit zenbat dauden. Faltaz ezkiten ikusten. Extraction arrived at Mother Base. Vale. Bizio no, jarrako dugu. Vale, hor mortero dago. Zerraro egiten zait. Extraction arrived at Mother Inorrez Base. egotea. Ah, bueno, ezaten nahi nintzena. Eta gero, daukau eskuakin hau. Usten. Eta deskarga elektriko bat ematen diogu aturdituta uzten dituna aurkariak. Neiko utila da, ni bastante erabiliet. Pero Enemy presence detected. beste gauza dauka da, hau, sonarra. Eta hor, egiten duen zirkuferentzia hortan, detektatzen du jendean on dagoen. The map has been updated. Analysis complete. Bale, kapazitate bat oso handia dauka. Analysis complete. Apoioko oso handia dauka. Txarrena da, You have arrived at your destination. hori da. Hemen datoztela besteak. Analysis complete. That's the target. Has been Looks like updated. we found him. Bale, bigarren area hemen. Hirugarrena falta. Ez dakit denbora edik ongoan. Arraziko nahi ja tipau eliminatzen. Vale. Talk. Where are your friends?
Where are the others? Vale, zer. Nolakoa da. Analysis complete. Buah, oso ona da. Tipo estraitu gara da. Eske beldurra mateit ez dakitela bilera Subject on board. Leave the rest to us. zenbait iraungo duen. Bale, horre bizio nokturnoko betarroek dauzka, beraz, kontu zilu ergaz, horrek desente ikusten du gau ez. Analysis complete. Txarrena bi komandanteo etorri dira, baina hirugarrena ez dakigula non dagoen. Eraikin honen gora igo daitezke eskaretatik izan gabe. Clouds approaching. Horre ematen dit bildurra beheko horrek. Bantxe. Atzera. Speak. The map Where are your has been updated. The map has been updated. Bale, tokiz mugitzen nahi dira. He's coming too. Roger that. Autoan jarri dira? Espero ies ez egitea, bestela? Jo, eske bestela denborek ez dago misio hau egiteko. Bale, kaskoak indago ikusten zuten ez. Ordezonei dardo tranquilizan da ezin dio bota.
Atzera, hemen nonbaiten eskutatuko da pixkat. Hementxe. Vale. Spit it out. The map has been updated. Zabat. Bat ere txarra. Hon behiratzen nahet besteak noa jundian. Behira non da izten. Baina batek hemen zeitzen du. You gotta extract him. Analysis complete. Vale. Vale, hor daude bi. Hemendik baina besteatik hobeto. Oh, bueno, atze aldetik akaso. Analysis complete. Vale. Beste tipoa gatzen da. Detektatua daukatena. Honekin detektatzen detan on dau, más o menos. Ez este detektatu. Vale. Tipo hau, bizio nocturno una da. Ara begira dago. Tipo bat. Kontuz, amen. Konduze besteak bizio nocturnoa dauka. Baina etorriko bat baina emango jau kalambre. Askar. Vale. Eske, ontsa zatorren tipo hori. Vale, esnatu, informazioa lertzeko.
prisoner. You gonna help him? Updated. Where are the others? Bai, lagundu ingo dio. Ze horrei. Analysis complete. Ona da, B karakteristika dauka beraz. Tipo, estraitu beharra dago. Hori izan du presionero bat daola. Hori zeurun izango da misio principaleko side quest bat. Bale, urruna eliminatu behar deguna da hemen dagoen tipoa, zea daukana. Subject on board. Leave the rest to us. Amendi dabilen bizio nocturno tipo hau. Eta ingo dut, amendi pasatzen danean, alde horta, gainetik pasau atzetik jun eta deskarga batekin. Neutralizatukoet. Eta gero, hau dakoan gora jongonez eta 24 metrota dagoen tipori. Bizio nocturnoa. Bueno, ez daukat deskarga egin berri berez. Atzetik jun eta zein dezaket. Hola. Where are your friends? The map has been updated. Bueno, ematen du beste haiek ara jundiela, base harta, tan geratu diela, baino beste bi komandanteak hemen daude. Berezen beharko ditu bi hauek, eta gero ura estraitu. A ver. Vale, informazio mandi, C da, borrokarako zean. Kakazarra. Zerbait entzun du horrek. Komandante bat, He's coming too. Roger that. Vale, investigatzera atoz. Hemen atzean iskutaktuko naiz. Tipo honek kaskorik ez dauka, ez? Ez. Dardo tranquilizantea botatzeko. Listo. Urrutirago estraitu erdeu fultonakin bestela enteratu iten da, tipo. Vale, diamanteak. Where are your The friends? map has been updated. Momentuz oso ondo guaz. Clear shortly. Ez gaituzte detekta. Epa, txain, urrutiago. Ez gaituzte detektatu. Hortaz, jun behar naiz, barruko komandantean dira. Bea bakarri dago barruan. You gonna extract him? Ez dakitena, esan dute prisionero bat zegoela. Ba, hemen ez dago. Noa da begira. Ez dut antzematen bizkarra maten nahi dan. Vale. Ez, hau.
Vale, txispa txiki bat. There. That's the target. Autoko biak ez dakit nola zen berko dituten. Zeurenez, zehatuko naiz kargaure utz bat bota eta separatzen bat. Bestean gantik eta separatu ostean zeitea. Separatu ostean neutralizatzen jutea. Zesan du? Hauek etorreko zaizkigu basean zeak igotzeko, karakteristikak igotzeko. Analysis complete. Hau borrakarako oso ona da. Gero, oraindik ez zaizki guztet aktibatu baino gero, epa, biali ezketzu zure soldatu batzuk, amendik hartzen dituzunak, misio batzuk egitea. Zuk ez dituzu ikusten, baino lortzen dituzu materialak eta dirua eta lortzen dezu. Bale, hortaz, First target extracted. Good. Now for the other two. Vale. Pistolakin egingo ez biak. Oso zaila, toki oso zabala da. Eta zaila daukat bat separatzeko besteengatik. Ze ordu da? Orduiak. Oraindik. Epa. Bai, hor. Caution. Sandstorm approaching. Vale, perfecto. Areazko ekaitza. Oain aprotxatuko gertura jun eta biei. Zeiteko, dispara. Ez dakitena elektrokutatzekoak bi pertsonai batera afektatu alizke. Outpost captured. Isilik. Vale. Ba, guzti hau kapturatu dugu. Base honetan jaz dago inor. Behen galdakoa. Na. Ba, perfect bat egin dugu. Gaina pistolak ez dut asko erabili. Gutxi erabilit, gehienak elektrikoki bestela nokeatu ditugu. Bale, oandik ezin ditugu estraitu ze ekaitza bao. Da bira, euneko berroiko posibilitatea matei bakarrik ondo estraitzeko, beraz. Zaion goea, pasarte, eta eunekoa dagonean orduan estraituko dugu. Eta gero, a ber, hemen esan du, kontenedor. Bale, hemen diamantea daude. Eta nora eman haute dute basea? Prisionero ipintze zutena. Hemendik egongoa? Ez dakit. A ber. Bale, hiru hauek. Hondik euneko berrogei. Bale. Euneko eun. Biharren komandante hor dijoa. Hau zertan zan ona? Erandu. Haure borrokako ona da, B. Target extracted. Only one left. Estraituko ditugu hau. Ametraia hori bat uste zeola porai baita. Bueno, lehenengo diamantea. Subject on board. Leave the rest to us.
You have arrived at your destination. 10.000 irazitu. Hor, ametrailara bat zeon, hori ere estraituko dugu. Azken finean gero guretza da eta salduta egin ditzakizkegu dirua irabazteko. Uste eta ametrailara batek 11.000 diru ematen dizula salduz gero. Bale, hortaz, helikopteroa eskatukoet. Please select a landing zone. Hemen, A support eta helicopter requested. beste tokira joango gea helikopteroan. Ez dakit egin daiteken, Bale, behiratuko. Beste zonara helikopteroan gerturatu. Extraction arrived at the mother base. Please specify Gauza project. berriak garatu itzazkegu. Pistola hau, noiz lezti izango da, ez? Imaz de berda hogei. Ez que berde eta hau munizio gehiago izate arman. 21 gutxi gehatzen ziz. This is B-Quad. Arriving shortly at LZ. Espero helikopteroan gerturatu ahal izatea. Hori zin baeten, zaldean jun berraren. This is B-Quad. On station at LZ. If you get on that chopper, you'll be aborting Ez. the mission. Are you sure? Ordunez. Hortaz, helikoptero despedi. Vale, hortaz. Marker removed. Marker placed. Yes. Marker removed. Ez zaiz zona hau gustatzen porka hemen soldadu pila bat euteia. Hortaz, honea gerturatzeko toki hona da, bai, amendi jun beharko nuke, itzuli eman, eta alde hontatik sartu. Amendi gustatzen zait. Marker placed. Hortaz, hor, Marker eskina placed. hontan jarrikoet, lehenengo era eta gero dera jun behar. Hau jazten de bazpare, bidean soldadu iko topatzen maet. Eta bitartez aprotxako dut kaseta jartzeko. I had the R&D team analyze the honeybee. How? The CIA wanted it with everything intact. They took it apart to look at it. Then they put it back together. Everything intact. That's the R&D boys, all right. Turns out the honeybee's homing capabilities are a cut above previous manpads. It can detect a broad range of infrared wavelengths, and even ultraviolet for supplementary guidance. Hence the name, huh? Right. Honeybees rely on UV light to fly. With this device, flares don't do the target any good. That's why the Soviets are losing so many gunships, and why the CIA was so desperate to get it back. It wasn't just about preventing the Soviets from devising countermeasures. What if the likes of Iran got their hands on it? American aircraft would be put at risk too. We can use this tech to develop our own portable missile. That'll give us a huge advantage. It'll take a little time before the analysis results can be applied to actual implementation. But we'll keep moving with the research. Dale, aurreko misioan estraitu genuen joni biuare, ikertu egin dute, nonbait. Fiari entergatu aurretik. Eta bueno, esaten du nola abioian bengalak zeiten ditun, ez ditun... paso egiten dula bengalatik. Leheno entzat, oin ez dakit dan, baina zenbait misil engainatzeko beroz edo infragorriz zeiten zianak giatzen zian misilak egiten ziala hegazkinek eta helikoptero egiten zituzen bengala bota, pum, eta misila desbiatu egiten zan bengala eta engainatu egiten zenun. Baina honek esaten du misil honek ez dula engaino hortan ez dela erortzen, beraz.
Eta geuretzat ikerketzeko era bat izango da. Bale, oengo base haure ezautzen dut desente ondo. Ze misio sekundario desente inditut hemen. Baina hau, nire ustez zailagoa da oantxe ongean basea baina. Enemy presence detected. Extraction arrived at Mother Base. Alare moskatzen dit esan dula, ez dakize de prisionero. Koño, hemen daude prisioneroa. Eta horraino junbergea gero, ez traitzea. Fua, hori sekundario bat izango. Baina ingo deu, jake badakun informazioa. Extraction arrived at Mother Base. Bueno, landare gartzea lahotz ingo jot, ze... Tipoa dago. Analysis complete. Baina bizio nocturnakin. Ez da izatik ibiltzen ezen xauan gurpilakin. Askoz azkarragoa da. Bueno, baina ez dago hainbeste jende, basean. Analysis complete. Vale, hori borrokarako zona da, zea. Analysis complete. Ez. Komandantea eta beta soldadu haure oso ona da. Analysis complete. Bueno, hau ez da, ze. Igual borrokarako hainbeste soldadua izaizkito honak ematen, ze misio hau indakoan desblokeatuko zait bialtzea. Analysis complete. Vale. Ez dago hainbeste jende. Analysis complete. Misio sekundaretan askoz gehiago tentzian. Analysis complete. Vale. Terbaita tentzian soldaduak... Analysis complete. Tera mendik tipoa pasiran hiltzen zan, baina ematen duz ta olaino. Beste bat. Analysis complete. Beste bat. Analysis complete. Ikusten mazute ja desente jende dago. Vision nocturnakin. Beste bat. Analysis complete. Vale. Hori da, pasiran hiltzen dana uste. Pasiran, patroia egiten hemen zabalen. Hortaz, behiratuko duzen bat arire bauden, eta beste bat falta zaigu. Bat, bi falta dana, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, eta 12. Eta fultonak zenbat dauzkat, 13 dauzkat, bueno, bali ematen dit denbora. Eta bueno, ikusten da 40 minutu damazkiula, kapitulu hau hemen utzikoet, Torrengo kapituluan enkargatuko gea base hau egiteaz, eta denbora emango balikit, baita ere beste basean preso aldnaiek erreskatatzeaz. Bueno, espero zuen guztoko izan dela, eta hurrengoan ikusiko da. Ale, aio.